Iepalde, zer moduz dara pasue konfinamendua. Bueno, gaurko honetan egingo duguna da txokolatezko bizkotxoa, bale? Baina honek ez du eramango arrautzi. Beraz, badakizue, veganoek erabili dezakezu errezeta hauek edo egin dezakezu errezeta hau problema barik. Bueno, lehenengo eta egin behar duguna da laba berotu, bale? Jarriko dugu 220 gradutan berotu arte. Bueno, vegano bizkotxo hau egiteko erabiliko ditugun osagaiak hurrengoak dira. 125 gramo kakao hautsa, 500 mililitro soia esnea, 16 gramo edo sobretxo bat royal legamia, 500 gramo irina, 125 mililitro oliba olioa. Gu honetan erabili dugu koko azukrea, baina zuek erabili dezakezue nahi duzun azukrea, panela, vale? Eta dira 180 gramo, vale? 50 fruitu lehorrak, gaurko honetan erabiliko duguna izango dira intxaurrak, eta 125 mililitro eklero olioa. Bueno, behar izango ditugun osagaiak edo materiala bizkotxa egiteko hurrengoa da. Ontzi bat, irabiagailua, katumia, molde bat eta iragazkia. Bueno, lehenik eta behin, egingo duguna da kakao hautsa hartu eta dana barrure. Gero, irina, dana barrure. Azukrea, vale? Orantze, eta bukatzeko solidoarekin legamia, vale? Sobretxoa. Orain nengu duguna da, dana ondo nastu. Vale? Jarraituko dugu lan nastatzen. Vale, nitzi gora bera holan dugunean, ikusten duzue ja kolorea berdina dala, hartuko dugu eta hartuko dugu esnea. Vale? Eta jarraituko dugu irabiatzen. Vale, ikusten duzuenez ja, loditzen doa. Vale? Eta holan dagoenean, ikusten duzue, ja erdin astuta dana ondo, botako diogu ekilore oliba. Eta jarraituko dugu nastatzen. Edo irabiatzen, bale? Apurka, olio dana hartu arte, bale? Holan dagoenean ja, egingo duguna da, gelditzen zaigun olioa bota, bale? Olioa. Eta jarraituko gu nastatzen. Hemendik gitxi gora bera 6 pertsonako ateratzen dira. Bale? Ikusten duzuenez ja, masa, beste kolore bat hartu egin dau, eta purka olio hartzen doa. Vale, orain gelditzen zaiguna dira intxaurrak, vale? Baina intxaurretzako egingo duguna da trikimailu bat. Ordun, hau bukatzen dugunean, dana nastatzen, erakutsiko dizuet intxaurren trikimailua. Bueno, holako egoeretan, badakizue, beti herriko edo gure auzokoen gauzak ere behar ditugula. Zeke gure irina bilarokoa da, vale? Egingo duguna da, irin honekin bota apur bat bol batean, vale? Holan nahiko. Eta orain egingo duguna da, intxaurrak
baditut txikituta, botako ditut olantxe, bale? Orain zer egingo dugu, uretatik pasa. Olantxe. Zertarako egiten dut hau? Bueno, hauen egiten dugu orain irinatik pasako dugulako. Eta irinetik ez baldin dugu pasetan, gertatuko dana da, intxaurra hauek jeitziko direla beraino. Eta orduen ez da bizkotxo osotik geldituko, bale? Orduen, holan, egingo dugu, ikusten duzue, ur horretan akendu, eta botako ditugu, holan, irinera. Bale? Hau holan itxi, irina mugitu, holantxe, ikusten duzue, holan danak, eta bukatzeko berriz ona. Eta holan ingo dugu. Bale? Azkenean, eta hori, soberan dagona. Holan izan da, egingo duguna da, bota gure bizkotxoa. Eta jarraituko dugu nastatzen. Oraingoan ez da osagaietan ez eman beste trikimailu bat erakutsiko dizuet. Bale? Orduan, hau dana nastu egiten dudenean beste trikimailu bat erakutsiko dizuet. Bale? Bueno, trikimailu zein da, badakizue, zapore gehiago egoteko edo izateko txokolatea edo osogintzan lan egiten duguna da, gatza eta bikarbonatoa. Zertarako, hemen dauz nastuta, bale? Erabiltzen da legameari laguntzeko gehiago igotzeko eta gatz puntu hori emoteko eta denboraldi luzeagoz txokolate zaporia izatea gure hauan, bale? Orduan, holan egingo dugu eta nastuko dugu. Bale? Ikusten duzuenez, dana da ja masa bat izango balitzu modura, bale? Hau jarrituko dugu nastatzen. Eta egingo duguna orain, hau, ondo nastuta gero, ikusten duzuenez, dana masa bat dela, bale? Hartuko dugu eta botako dugu gure moldera. Bale? Lehenik eta behin, garbitu hau lan ondo, bale? Dana ordaindu duguta, bale? Dana barrure. Kolpetxo batzuk. Eta, listo. Horrengo hartuko dugu ontzia. Eta lagunduko dugu apurka-apurka katumiarekin. Vale. Orain, ja, hau dara barruran egonda, horrezako izango da, guzti hau batzea. Ez dakizu zelako usaina dauken, baina sinitzi dazue, kakaoren usaina da hola. Bale? Holan. Banatuko dugu, eta hurrengo pausua, badakizue, labara. Ez ahaztu, moldean bota baino lehenago, moldeari eman behar diogula. Bai alde batetik, gurina eta gero irina, bale? Bueno, gitxi gora bera, pasa da ordu bat, eta begiratuko dugu gure bizkotxoa egin da dagoen. Horretarako ingo duguna da, makiltxo negaz, ziztatuko dugu, eta garbi ateratzen baldin bada, eginda dagoela esan nahi du. Zikin ateratzen baldin bada ordea, ez dago eginda, bale? Orduan, erdian sartuko dugu. Ikusten duzuenez, garbi dago, eta gure bizkotxoa eginda dago, bale? Orain, itzi behar duguna da, osten, jan egiteko. Bueno, bizkotxoa ostu egin da, orduan, buelta emoteko, egingo duguna da, albalzati hau hartu, vale? Jarriko dugu hola, gainean ez ikutzeko eskuekin, buelta, emango diogu, behitxu, apurtu egin da, baina, bueno, ez dut gertatzen, orain, platerra, goian jarri, beste zatitxoak hartu, buelta,
eta hor dekogu gure bizkotxoa. Bueno, bukatzeko, ikusi duzuenez ja, gure bizkotxoa dekogu platerrean, moztuko dugu zatitxo bat, bale? Holako zatitxo bat. Bale? Hor dekozue. Zer nolako itxura gelditu dan. Eta orain, behitxugu dekogu hemen espuma bat, bale? Dala kokorena, orduan itxiko diogu. Horan aputxu baten. Eta nahi duenarentzat, marmelada. Nahi duzuena, maiukiena edo utziko diogu, bai, holako puntutxo batzuk. Vale, nahi duenak, jandezan. Honen izango nintzateke, menta baldin badekogu, menta zatitxo batzuk jartzea gainetik eta berarekin jan, bale? Edo bestela oso egokia dator, jaten baldin baduzu bizkotxo hau, garagardo ilunarekin nastatzea, bale? Edo irentztea, bale?